Labiren neurriak ezagutu ditugu gaur eta berriz ere neurri murriztaileak bakarrik jaso dira. Berriro aztu dituzte osasun arloa, komunitate zientifikoa eta kaltetutako sektoreak. Ezinbestekoa da neurri hauez gain osasun arloa indartzeko, txertaketa prozesua indartzeko, pandemiari aurre hartzeko neurriak jasotzea. Eta beharrezkoa da halaber kaltetutako sektoreak, izan ostalariak, merkatariak eta zaurgarrienak diren arloak babesteko neurriak hasera-haseratik hartzea. Aldi berean, esan beharra daukat, Euskal Herria Bildu oso kezkatuta gaudela Osakidetzaren inguruan zabaltzen ari diren albisteekin. Osakidetzaren irudia zikintzen ari dira azken urteetan, eta orain pandemiaren unerik gogorrenean eskandalagarria da txertoekin gertatzen ari dena. Osakidetzako langileak babestu egin behar dira, baliabideak jarri behar zaizkie, osasun sistema publikoa delako birusari aurre hartzeko tresnarik egokiena.